Listo, hementxen gaur, paellera. Paellera, prez. Hori da, Bueno, lemizi. paellera egiteko guk paellera bat ekarri dugu, zu berezita guztien. Hola, xengea. Hola, zegera. Txorienen, bai. Bueno, hasiko gara, olia botatzen. Bai. Etxo bizkatu zaiak izan berdizkizu egin da bizi. Oliba olioa, azenarioa, piper gorria, piper berdea, tipula, txipiroiak, otarainak, gambak, txirlak, muskuluak, eta itxasapoa, itxaski salda, arrain salda, arroz borobila, eta lima. Prest, esan Prest. ditut osagaiak, eta guzti hauekin egingo deu paella bat, ezta? Bai. Hori da. Hasiko gara. Ontzia ondo berotu, ezta? Bai, Hori da, guztia bertan hementxe. bai. Hasiko dugu. Ez pentsa, gaur egun ez da errexe izaten zuzerien egindako paellak aurkitzeko leku bat, Ez daude, ja? Ez daude, hori da. Batzutan ezaten da, ze gauza errexa, baina Bai. ez daude. Ez daude. Oli Da pizka beira ze gehiago. aukera ona, hor ondartzak uten txaztenean, buelta bat eman, butroi pasealekuan paseatxo bat eman, eta pasaran enkargatu paella, eta gero bueltan iritsi eta paella jan. Eta paella mailan, hori da. Hori da. Bai, bai, Bueno, hau, potxatu egin behar dugu pixka bat. bai, hori da, potxatu. Hori, hor ikusten ekarri dezula eginda arrai itxaski saltza bat, Bai, hori da, amerikana. amerikana da, Amerikana, bai. hori da. Bueno, Bueno, guk badakigu nola egiten den txorienen, behin baino gehietan egin da, baina zuk zurera nola egiten duzun, esplikatu. honi hartzen dut molusko buruak. Bai, hori da, bai. Tostatzen dut, Bai. eta gero botatzen. Kolori ematen diozu pixka Bai, bat, Hori bai. da, labian o zartagi baten gainean? Zartagian. Zartagian hola salteatu, ez da, Bai, pixka tola koloria baina eman. indarrakin, Indarrakin, ez da? Indarrakin, gero Bai. whisky pizkat. Hori da. Flambeatu, goitzeko. garrestatu, Bai. Eta gero botatzen diot azanaria. bai, barazki batzuk, hori Bai, da, barazki txikituta. bat. Eta Bai. Fumeta. Hori da, bai, Eta da, bai. tomatia. Tomati ere, bai. Eta gero trituratu eta fino Bai. pasa. Oso ondo. Hori da. Ze ondo. Eta dana azalakin bakarrekan egiten duzu, ez diozu botatzen igual gamba, gorputzak eta hori ez, Ez eta dana gorputzak, azalakin, dena burua. Hori da, eta buruak eta guztiak eta dituzu birrindu. Birrindu dena. Eta gero ondo pasa. Gero ondo pasa. Hori da. Horrela hartzen du gorputza azaltzak. Hartzen du. Hori da, bai, bai. Darki ba, Vale, hau erdi egontea. bai. Hartzeko dugu txipiroia. Txipiroiak, Eta hori da, botako dugu. hori da. Eta hasieran esan diazu, gaurko honetan egingo ditugu itxaskiakin, itxaskiak eta, bueno, arrai bezala, bai txibiak eta itxasapoa gehituko digu, baina beste paella mota bat egiten duzu, baita, Bai, ezta? txipiroiakin eta bere tintakin eta Hori da. langostinokin. Hori da. Eta txirlakin, Arroza beltza esaten den, ezta? Arroz beltza. negre, nola ditzen hori, bai? beltza, hemen beltza. Hori ez, beltza, Eta bai. fideuak. Fideua, Bai, goxua, beltza eta gorria egiten dut tintakin eta Bai hemen- fideua eta bai arroza, bilak, bat, oza, fideua, oza, arrozakin Fideu- nahi barin bada, arrozakin da, pastakin nahi barin bada, fideua bat. hori da. Mhm. Vale. Nahastu. Guk hemen txurienen ikusten duzu ez egun pasak organizatu, antolatzen ditugun, ezta? Hori da, guantxen bertan, ondarri birajun, buelta bat eman. Nahi izan ezkeo, mendile jo, aiako harriak, jetxi, birian, enkargatu, deitzeko telefonua, nola da telefonua? 943 Eta apuntatu, hortxen ikusiko duzu telefonua, mobilean sartu, mendi bueltaen, da birian enkargatu, eta listo. Tantiazo. Preparatu, Bai, Mendikan bai. aurrera, bakizu. Paellak indain. Itzaliko ez mugikorra. Baina ematen ezun telefonua eta Ja, gero, ja. bada. Bueno, aurrego gatua, arroza botako dugu. Hori da. Arroza aukeratu duzu, hau da berezia, ez da? Da, borobila. Hori, utzi pixkat erakusteko. Hori da. Ikusi hemen, nola da borobila. Eta borobila honek duen berezitasuna da, Hartzen du kaldo gehiago. hori da, salda deixente hartzen du, eta baita ere, zuku danak ondo txupatzen ditu. Hartzen Hori du da, dena, bai. Hori dena ondo hartzen du. Kontuz, Bai. hori da. Eta gero honekin dakaun, arroz honekin dakaun suertia da,
ba, 20 minutuen horrela ez dara puntotik pasatzen. Ez da Porque pasatzen. hori da beste arazo bat. Ordu biterritan iristen ja eta paella bat jango dugu. Eta danak aiatzen dira 30 gutxi, Bai, 30 gutxi. hartzen dute algo Gero, lehenengo. ba, hori da, Ekargat. tabernan daude, pote bat hartzen, iseri mesedez paella indado, bai, guantxen guaz, Oraintxe eta arroza hor. Ezta? Bai. Hori da, orain robatu. horretako arroz hau, zoragarria. Bai. Bai, Eta orain amerikana botatzen dugu. hori da guzti. Botatzen dugu. Mugitu pizkat. Bai, Ondo hartzeko, arroza. Zabaldu pizkat. hori da. Eta arrain zalda, orain. Arain zalda, Bai. hori da. Hau gogoratzen naiz aurreko egunean gorde genituen lehazburuaren ezurrak. Hori da. Hor pentsatzen itxasapoare hor mamituta daukazu, baina horren ezurrak ere oso ondo. Hemen daude, bai. Dan hemen dago. Ura bota, inda, zalda eharra. Zaporezua. Claro, paellak hori du, botatzen zaion suku hau, baita eduki hor du grazia, aurrez lan egin da, ezta? Bai. Hori da. Igoko dugu pizkatzua. Pizkatillo, Eta utziko dugu 16 minutu gutxi gora bera eta gero sartuko dugu muskuiluak.